Uste dut mugak apurtu egin ditugula. Zergaitik zen eta ipini egin digute, ez da, espazio bat publikoa zana, eta bapatean ez diogu arreta ipini, ez gara galditu, eta hori dago oso lotuta nola dagoen sare soziala, oso askarra dela. Bapatean ipintzen dugu argazki bat, bideo bat, ez dakiz, eta ez gara paratzen eta zentratzen. A ber, nora doa argazki hau, nora doa informazio hau, zer egiten dut honegaz, zer egiten dut beste horregaz. Claro, zer da pribatua? Zer gustatuko litzaizuke ez jakitea. Nik egiten diet dinamika bat hasieran dela, hasten naizela, galdetzen plan, zer egin zenuten atzo, gauean, zein ordutan, norekin, zertarako, noiz artekon zineten, claro, eta begiratzen haute, zertarako nahi dozu gau jakitea. Edo, claro, baina hau, zuek ipintzen dozuen modu publiko batean. Claro, eta orduan, hor egiten dute klikade, zertarako bidaltzen dugu, ez da, hainbeste informazioa. Bai, sare sozialetan indarkeria ematen da, eta gainera anitzak dira. Zer gertatzen da, mundu digitalean, ematen diren indarkeriak aldez aurretik oso normalizatuta ditugu, eta bestaldetik ez diegula enpini ez da izena. Claro, eta ez behar diogu ipini izenik, hori, esaten ez duguna, ez da existitzen. Ezinbestekoa da, izen propio bat emotea. Eta izen propio bat esaten dodanean da, jakitean nondik datorren. Indarkeria sexuala, da, espazio, ez da, intimidatorio bat eraikitzea beste pertsonarengan, sexualki hitz egin da. Eta batez ere, hor, emakumearen gorputza, ez da, objetibizatzen dugu eta errudun bihurtzen dugu. Zerbait izan, eta horrelakoak gertatzen direnean, ez da, diskurtso eta relato guztia da, zuk pasatu egin dozu argazki hori eta zuk dekozu errua. Ez, hortatik pasatu egin behar dugu eta bestelako, ez da, diskurtsoak eta relatoak eraiki egin behar dugu. Da, zuk ez dekozu errua, da, zerbait kolektiboa dena, da, zerbait nola dagoen gizarte eraikituta. Eta horrelakoak gertatzen denean, lehenengo gauza egin behar duguna da, pertsona edo, emakume horregan lan egitea. Hau da, zuk ez dekozu erru honegaz. Errua da, sozietatea, ere sozialak ekarri egin dutena da, irudia, ez da, eta irudi hegemoniko bat eraikitzea, eta irudi hegemoniko horrek oso sartuta dekogu, eta gainera, lehen igual, baganekoen, ez da, ez irudi hegemoniko hori, ikusten genituen, ez da, pantailetan, revistetan, ikusten genuen leku guztietan, telebistan, hor beti egon da. Baina, klaro, orain, zaude honeroan telefonoarekin, eta ikusten, eta jarraitzen, eta ikusten irudi edo irudi hegemoniko hori, eta gainera oso askar. Egiten duena da, zaurgarritasun puntu hori areagotzea, eta indarkeri simbolika deitzen dena, hau da, gure gorputzeai ez maitatzea, gorrotatzea, horrek areagotzea. Eta adibidez gero, jaten garenean lan egitera honi buruz, nik uste dut dela aspektu sakonena kostatzen zaigula asko lantzea, batez ere neskekin. Hau lantzea, ez da, nola maite gure gorputzak, nola zaindu gure gorputzak, ostras, kostatzen zaigu pila bat. Orain, gizonen gorputza baita ere objektibizatu egin da. Eta maskunitatea eraiki den, ez da, realitatea hor dago, adibidez badauz ikerketa asko, hitz egiten dutela, nola, adibidez Grindr dela, gehien ez da, espazio bat, nola, maskulinitate eta maskulinitate hegemoniko bat dagoela. Hau da, irudi hegemoniko bat eraiki egin dela. Eta irudi horrek eragiten duena da, pues, klaro, zuk segun eta nola ikusten zaren, horrek eragingo dizu min batzuk edo beste batzuk, eta maskulinitatearekin, pues, bai, sartu egin dira gurpil horretan. Ni beti izan dut, ez da, esperantza hezkuntzan. Eta uste dut hezkuntza txiki-txikitatik bestelako errelatoak eraikitzen baditugu, emozioi buruz hitz egiten baditugu. Hau da, bai, teknologiai buruz hitz egiten badugu, baina ez bakarrik aspektu teknikoekin, hau da, nola erabili Word bat edo PowerPoint bat, baizik eta nola, ez da, izan gure harremanak internetan. Ez joan internetatik, jadanik jasartuta dugu, bestelako erak eraiki. Bestelako kontsumoak, bestelako edukiak, bestelako alternatibak, youtuber eta tiktoker desberdinak, ez da, horiei buruz hitz egin, horiei ahotsa emon. Eta horrela poliki-poliki bestelako edukiak eta jarrerak joango gara bideratzen.